Bale, kaixo, egunon. Naiz eta gaurko bideo honetan jokabide disruptiboen inguruko informazioa bilatzeko modu desberdinak aurkeztuko dizkizuet. Lehenik eta behin Googleen konduktas disruptibas jartzen badugu, Wikipedia eta dokumentu desberdinak topatuko ditugu eta filtro batzuk aplikatuko ditugu. Tresnak joan, edo zein herrialde, Espainia, garai guztietakoak eta azken urtea. Hemen lehenengo PDF honetan gauza nahiko interesgarriak aurkitzen dira. Bestalde Nafarroko Autismo Asoziazioak edo elkarteak fitxen ekonomian inguruan planteatzen dituen matariketa, autismo duten ikasleekin lantzeko, holako jarrera garatzeko joera baitute eta bar. Vale. Bestalde, hori bilatzaile nagusian, orduan hemen baditugu filtro batzuk eta horiek aplikatzea komeni da. Filtroa garbituko ditugu eta Google Alertasera joango gara. Gai honen inguruko alerta jasotzera. Ez dugu askorik aurkituko, ez delako oso gai zehatza edo, baina jarriko dugu. Konduktas disruptibas. Singularra jarriko dugu, kondukta disruptiba. Eta berriro autismoak lotuta, gero hainbat albiste agertzen dira, eta bar. Creamos alerta, bai? Hemen daukagu. Adibidez, autismo bilatzen badugu, gauza gehiago topatuko ditugu. Hau nahi badugu ere bai, alerta. Creamos la alerta. Bai? Eta hemen ere baditugu filtro desberdinak aplikatzeko. Ze hizkuntzetan nahi dugun alerta horiek, albisteak, liburuak, eta bar. Bueno, oso ondo. Horretarako emaila, hemen bai, zabalduta egon beharko da. Jarraitzeko bilatzaile akademikoi dagokienez, nik hemen daukazuen redalik aukeratu dut, herrialde desberdinetako dokumentu pilo bat ditu, eta egia esan nahiko gauza aurkitzen dira eta oso era erraixo baten. Eman diogu búsqueda avanzada, bai, ematen diogu. Eta ikusi ezaken zuenez, herrialde, urte, disiplina eta barren arabera sailkatu dezakegu. Gure bilaketa. Jarriko dugu. Konduktas disruptibas, herrialdea, Espainia, eta urte bat erabaki beharrean, azken 20 urteak zehaztuko ditugu. Gure bilaketarako. 1996-tik 2016-ra. Eta bilatuko dizkigu. Bai? Eta ona daukana da, laburpen bat ere ematen digutela. Ial gehienetan. Erdaraz eta ingelesez, eta beste hainbat hizkuntzatan. Adibidez hemen, portugesez, ene badaukau. Vale. Hortaz aparte, Dialnet, Errioxako Unibertsitatearen bilatzaileare nahiko egokia da. Konduktas disruptibas jarri, buskar, eta filtro gutxi batzu ditugu hemen aplikatzeko. Ez dira redalik bezain honek, baina bueno, nahiko dokumentu topatu ditzakegu. Bai? Vale, salto egin da bideo hezkuntza kanaletara, joango gara. YouTube edura jarriko dugu. Eta hemen, egia esan hezkuntzara bideratutako kanal honetan ez daukagu gauza handirik. Bai? Joaten bagara kanaletara, topatuko ditugu barkatu. Reprodukzio zerrendetara. Lehen hezkuntza, matematikak, ingelesa, eta bideo pilo bat. Baina, jarrera disruptiboen inguruan, gauza gutxi. Baina, bilatzailean, bilatu dezakegu
ingelesez disruptive behavior in the classroom jartzen badugu, adibidez hemen, Oxford Unibertsitateak egindako 2 minutu terdiko bideoak aurkitzen dugu, eta baditu azpitituluak ingelesez. Adibidez. Nahiko ongi daudenak. Vale. Hortaz gain, erderaz jarriz gero, beste hainbat topatuko ditu. Baina ez da kanal egokiena informazio bilatzeko. Audio biltegietara bagoaz, SoundCloud aukeratuko dugu. SoundCloud jartzen dugu, eta bilatzailean disruptive behavior jarriko dugu. Eta gauza ugari aurkituko dugu, baina adibidez hemen, hau, elektronik, bai? Zego balio. Orduan, tracks hauetan jartzen badugu, filtro modukoa da, eta hemen topatuko ditugu etiketa desberdinak. Adibidez dugu nahi dugu, learning. Orduan hemen 3 minututan, ziten dute pixat horren inguruan esperimentu moduko bata. Aldiz, traksi eman, berriro, eta hemen ere, holako jarra dituzten ikasleekin hartu emanak izateko, audio nahiko luzetxo aurkitzen du. Baina hau ere ez da kanal egokia. Kontu zibili behar da, ez adibidez hau musika da, hurrengo hau ere musika da, hemen ikusi ezakegu, tekno, eta bar. Goio musika diri dago bideratuta. Vale. Ja, sare sozialetan sartuz gero, Twitterrera joango gara, eta hemen ja bilatuta ditut, conductas disruptivas educación, bai? Adibidez, Fran Palacio. Nik Fran Palacio jarraitzen dut, emakume hau hezkuntzan nahiko denbora darama, eta artikulu bat aipatzen digu. Bestalde, Nafar Gobernuko hezkuntza sailak ere, holako jornada batzuk aipatu ditu. Orduan, hor ikusten da, hemen, jarraitu egiten dudala. Psikiatria.com, hau ere jarraitzen ditugu, eta bar. Hemen, bilatzen, autismoarekin lotzer ikusia zuenez, adibidez, autismo jarriko dugu. Eta topatu ezakegu, autismo diario, autismo Espainia, nik jarraitzen ditu dela, gai honek, interesa duelako nire, eta interesatzen zaidalako. Vale. Twitterrekin gauza pilo topatu ez ditzakegu esan beharra dago, ez dela oso gai zehatza eta bilatzea nahiko zaila dela ez dago inongo erakunderik, hau zehatz mehatz lantzen duena. Eta bestalde, sare sozial bat Pinterest daukagu, adibidez, conductas disruptivas. Hortarako kontu bat izan behar duzue Pinteresten, eta hemen, holako fitxa moduko bat agertzen da, holako jarrerak identifikatzeko, eta hau, orde nahi badu, emango diogu, guardar, eta nik sortu dut ja tablero bat, honen bidez krear tablero sakatuz, conductas disruptivas deitzen dena, eta guardar emango diot. Dado de las emociones, ikasle gazteenekin lantzeko gauza pilo bat aurkitu ditzakegu Pinteresten. Egia esan Pinterest nahiko interesantea da, TDAH berriro agertzen da, técnica de la tortuga en rabitas para niños, eta hemen, bizitar honetan ematen badugu artikulu oso irakurriko. Bueno, esan barra daukat, honekin guztia izan dela, espero dut gustatu izan eta baliagarria izana. Kontuan hartu behar dugu, internetek baliabide ugari eskaintzen dizkigula, horako informazio bilatzeko eta ematen dizkun baliabide horiek ongi erabiltzen eta kudeatzen jakin behar dugula.
hortxe.